bi puntuetatik pasatzen den zuzenaren ekuazioa. Ezkerretik hasita, hirugarren botoira goaz, eta B eskuinaldean duen hiruki txiki horretan klikatzen dugu. Agertzen zaizkigu 7 aukera, eta lehena aukeratzen dugu. Zuzena, bi puntutik pasatuz izena duena. Leiho grafikora jo, klik egin posizio batian, eta A puntua agertzen zaigu. Mugitzen gea. Beste posizio batera, klik egin, eta B puntua ikusiko dugu. Mendeko objektuan izeneko karpetan, A eta B puntuetatik pasatzen den zuzenaren ekuazioa agertzen da. Lehen egin dugun bezala, A eta B puntuak mugituko ditugu. Mugitu ahala, zuzenaren ekuazioa aldatu egiten zaigu noski.